Santa Gedara joango gara! Vámonos! Pues Santa Gedarako bidea aurkitu dugu hemen ipintzen du. Eta orain hasiko gara ibilbidea menditik. De ahí. Sí, pero el de aquí ¿qué es? Ya empezamos. Mira zuzen polita den. Bidea zigarrenetik 2 kilometro egin ditugu eta horretik eratzen zaizkigu 14. Ale! Ale! Guaze mendizalea! Bato eta zela! Mendiko gainera! Iberdrola Korrean dago. Hemendik ikusten dugu Bilbao guztia eta oso polita da. Hemen gaude eta orain egiten du. Bai. Euri asko egiten du. Hau da, Santa Gedara ermita. Ailegatu gara ja Santa Gedarako ermitara. Orain zerbait jango dugu. Eta gero jarrituko dugu. Bai. Ana. Ermitara ailegatu gara, baina itxita dago, sortetzara izan dugu, baina historia azaldu. Stop the clocks for you and me. Santa Ageda, Virginia, era martiria izan zen. Tradizioa, kristauaren arabera, bere jaia ospatzen da otsailaren 5. Santiago de la Bonacinearen arabera, Quintano Siciliako prokonsuak prostituziotik batera bidaltzen du Ageda, eta han torturatzea agindu zuen eta titiak moztea ere. Horregatik agertzen da Virginia titiak zuetan. Eta San Pedro ikusmen batean ikusi, honek bere zauriak sendatu zituen. Torturatzen jarraitu zuen eta ikatzgorien gainean bota zuen. Kataniako hirian, Sicilia, Italian. Gainera, esaten da irrintzi handi bat bota zuela jainkoari esker emanez iraungitzerakoan. Atzen denaren arabera, Etnia Sumendia erupzioa egin zuen santuaren heriotzaren urte bat geroago. 252. urtean. Eta Kataniako biztanleek bere esku hartzea eskatu zuten hiriko ateetarako laba gelditzea lortuz. Harrezkero, da Kataniako eta Sizilia osoko eta inguruko patroi sumendiko eta zuaren minak, izpiak eta sumendiak aurrez ikusteko elegindakoa. Oro har hartzen da bestalde emakumea. Euskadin eranzten du alderdi bat sendatzen dira. Euskadin eta Nafarroan Santa Gedaren bezperaren zaharreko tradizioa da. Hiribilduetako kaletako, talde koloretako eta santuaren omenez kantikak bastoiekiko erritmoari edo makillari lagunduz intonatzen dituzten herrietako presentziak. Que la Virgen esta era siciliana, Santa Ageda, que la cortó los pechos uno porque quiso abusar de ella y no se dejó. Es la única historia que he oído. Hau da, Agate deunako etxea, eta hemen baserritar batzuk bizitzen dira. Badakite historia guztia, baina oraintxe bertan ez dakigu non dauden eta ezin dugu galdetu. Baina, bueno, gure reportaia horrela geratu da eta espero dugu gustatzea. Agur, eta agur. Beida. Agur, joaten gara ja. Listen to me. There's only one thing you cannot see.
Every time you talk, millions of things, but only one that you cannot see. Every time you talk, you can stop the clocks forever. Listen to what I said. Stop the clocks for you.